Naiz eta zuk ez jakin. Komunikabideetan gizonek esaten dute ezin dela ziurtatu baimendutako harreman sexuala izan ez denik. Urtebete itxaron behar duzu, epaiketa burutu arte, eta orduan kazetari batek zure bortzaketari buruz inkestak egiten ditu Twitterren. Epaiketa joan behar duzu, eta bortzatua izan zaren gira bueltatu. Zure bortzaketaren bideoak ikustera behartzen zaituzte eta 4 orduko galdeketa bati erantzun behar diozu. Bertan zure bizitza sozialari buruz galdetzen dizute. Zergaitik jartzen dituzu zure argazkiak sare sozialetan? Zergaitik joan zinen oporretan horren gaizki baldin bazeuden? Eta gezurti bat zara kontrakoa demostratzen ez duzu bitartean. Emakumeak salaketak jartzera animatzen ditugu, baina gero sistema matxista eta patriarkal honek ez ditu sinisten. Gugandik gertu, Iruñan eman den kasuan argi ez badago, zer gehiago egin behar dugu bortzaketa kasu baten aurrean gaudela demostratzeko? Manada delako hori matxismoaren adierazle nabarmenetarikoa da, eta kasu hau gerra baten aurrean gaudela agerian uzten digu. Zuk noren alde egiten duzu?